Gure hurrengo protagonistan komikiaren munduan eta nazioartean goruntz doan balorea da. Guillermo Zubiaga da bera, Barakaldokoa eta Nueva Yorken bizi da. Guri asko gustatu zaigu beran azken lana. Joanes edo balea harrapatzaile euskalduna. Berarekin izan dugu solasaldia eta hause kontatu digu. Amazortzi urterekin Guillermo Zubiaga izeneko mutil bat Estatu Batuetara joan zen Sirakusako Unibertsitatean ikastera. Geroago, euskal marrazkilari gaztea, Animotionen, marrazki bizidunak egiten zituen enpresa batean hasi zen lanean. Esan dezakegu Guillermok bere ametsa lortu zuela. New Yorkera joan zen bizitzera eta han komikien industrian hasi zen lanean, atzealdeak margotzen. Handik denbora batera Marvel enpresara aldatu zen. Lehenengo lanetan Euskal Aztarnak utzi zituen X-Force komikietan, Negugorriak taldearen poster bat, Euskal Herriaren siglak eta kaixo betiko geratu dira Amerikar superheroien komikietan. Baina herria da, eta denbora librea duenean Guillermok Joanesi ematen dio. Joanes or the Bass Wailer komiki bat da, Amerikan izan diren euskal baleazalei buruzkoa. 2009 urtean trilogiaren lehenengo komikia atera zuen, Txalupa hegalaria izenekoa, Renoko Unibertsitateko Euskal Ikasketen programaren laguntzarekin. Haurtzaroko udak bakion pasatzen zituen eta itsasoaz maitemindu zen. Behin, zeroi bat hondartzara joan zen hiltzera eta balei buruz gehiago ikasteko gogoa piztu zitzaion. Azkenean, Joanesen trilogiarekin New Yorkeko Comic Con biltzarrera joan da. Joanes, euskal baleazalei buruzko bi komiki dira. Euskaldunek Estatu Batuetan balea harrapaketan izan zituzten abenturak kontatzen ditu. Euskal Herriari buruz egitenak, nolabait harrituak eratzen dira, ezta? Eta gutaz jakiten ez dutenak, nolabait nik esaten diet, esaltzen diet, komikia gogokoa izan ez gain, agian Euskal Herriari buruz zerbait jakiteko aukera ematen die baita, ezta? Orain trilogiaren bigarren liburua aurkeztu du, Baleen uhartea izenekoa. Joanesek ospe handia eta diru asko du, baina Federik ez, eta gehiegi edaten du. Pertsonaia oso gizatiarra da, imperfektua eta erreala. Hirugarren liburuan, behar bada, askatu egingo da. Guillermoren hitzetan, komikiak euskal generokoak dira. Nik uste dut euskal balezalen historioa edo gaia adierazi nahi du euskal genero, berdintako genero bat, parekatu genezakena Ameriketetan dagoen kaboien generoekin, westerra azken finean. Zubiaga New Yorken bizi da, eta ez du inoiz galtzen komiki biltzarra, ekialdeko kostako ospetsuena. Milaka bizitari joaten dira komikiak ikustera. Guillermok Joanesen abenturak Euskadin argitaratzea espero du. Originala, euskeraz idatzita dago eta. Now when I was a little